Kaixo Julen, zorionak aurrenik eta behin. Eskerrik asko. Zorionak, denbora ez dakik oraindik, baina dakiguna da aurrenekoa izan zarela. Bai. Posik. Bai. Iaz ere badakizu bigarren denborarik onena egin zenuela, iazko datuak ditut hemen, eta iazko datuen arabera 7 minutu eta 5 segundo egin zenituen, eta bigarren azkarrena izan zinen, aurten zu izan zara azkarrena, Bai. oraindik denbora ez dakigu, baina hortxe ailegatu zara, nolakoa izan da, itxasoa ondo dago, ezta? Bai, sentimentuak osonak ez, baina gustora. Sentimenduak onak ez, zergatik? Ez, botaka egin du bidean. Bidean, Denetarako denbora eman ditzu orduan, Bai. igeri egiteko, botaka egiteko, ala eta guztiz ere, botaka inerren ere, irabazle edo garaile sortatu zara. Bai. Eta zergatik, berandu gozaldu duzulako, urduritasunak eraginez, edo ze? Itxasoko gatzatik. Abai, barrukaldea izanik, igual Bai. ohitura falta edo, Oitu gabe. nona entrenatzen duzu orokorrean, Izarraitz. baina Azpeitik. igerilekuan. Bai. Baina itxasoan ez duzu entrenatzen edo? Ez, Azpeitik ez dakit itxasoik. Ja, baina juten zarete edo nonbaitera, o ez? Ez. Piztinatik. Da horrek krasalakin eta horrek eragin dizu orduan. Bai. Bueno, zorionak ala ere. Eskerrik Julen, asko. mila esker, gero arte.